topo elkartean gaude. Javier, ze pinta ederra daukan afari honek. Ba, saiatze geha, saiatze geha. Esperako afari hau oso importantea da. Doktore. Zaina zio espera, zaina zio espera da. Urte uzien. Jaunda jabe, importantena ez, baina bueno, saiatzen geha, bai. Eta gaurko menu hemen, elkarte honetan zein da? Bueno, langostino batzuk jarriko ditugu plantxan. Bai. Geho, almeja batzuk marinera era. Sus Maria. Eta geho, kasulak hau jarriko dugu, lehatza kokotxegin da almeja egin. Ederra dana, Bai, noski, Baina soldatu oso hau txiezu zuk hemen. Zuez, baina jendea beratzeu bat ba, ordaintzeko. Bai, bueno, jendea beratzeu. Eta bere gauza oso goxuak ikusten ari naiz, hemen revueltua. Revuelto, bai, baka jauena. Tipula eta piper berdegi. Bueno. Eta piperrak? Piperrak, piper gorri horiek. Lehiak eta hundia ematen du honek, eh? Ez denego beha, atatzen ditu. Eta danak gizonak. Eta maian neskak, emakumeak. Emakumeak, claro. Gaurko egunen, emakumea maien. Zin ondo, eh? Hombre. Hola izan behar da, niri asko gustatzen. Sozietan ala berdu. Usain jo, eh? Oso ona. Venga, Javier, ze moduz? Esan. Lagunduko izuz? Zorar ikua osuntu, eh? Bueno, gaur nola pasatu oso eguna? Bueno, gaur goizan txupina zoantzun ondoren. Goizan deu txikiteo koskorro bat, eta geho, ohitura deu beste elkarte baten baskari egiten deu. Infernun, infernu izena du. Da, ze hobeto infernu bezala. Bai, hau da zerua, dare infernu, eta infernu egiten deu izugarrizko baskaia. Urtero. Bueno, danetatik pixkat. Baina, esan etena da... Ena kilo, irabaziko ditu gaur. Kilo gora gara. Egon baten, baten. Izarra hitz orduko egu. Xoxote eta orduan, ba, xoxote idiotak etxiten geha eta aloro jartzen geha beti. Bueno, ba, orduan, oinin bertana da, moko gozoa, kalidadekoa, da ugari. Hori da, egun urte harrapatzeko. Eta edaria ere, bai. Noski, bueno. Ikustezu? Zenbat lagun egongo geha, afaltzen. Egongo geha, ja, ni barruan. Gaur egongoa adibidez, ba, berroita mar balau. Berroita mar. Zuo giro politxa dago. Ba. Eta lehenengo platera zein izan da, zein izango da, hori esan dugu. Bueno, guk hor pikatzeko zerbe jarri dugu. Ba, esparrago batzu, foa pixkat, eta oin, ba, plantxan jarriko ditugu gamba batzu. Eta gero atako ditugu almeja batzu, marinera era, ezta? Baina, gorren abaldi izizetan da zukaldean zorzien, batzuk lanean, da beste batzuk eserita. Da gainea kalamideko harrila bat esaten dena. Bore, inoiz ez dira lorei bat botatzen, ez da, bueno. Kritika honak, bueno, da pentsatu ere. Ole, hau ze txarrik. Ba, nigo onbidatu. Eh? Nigo onbidatu. Zubezela honezka politak, bueno, ole. Horri, bueno. Jungo de afatxean, bai, no, usi momentu batan. Bai. Javier, bo. Jendea gure zain dago ya. Esparraguak hemen. Bueno, hau da, elkarte... Esparragoa batzuk, venga. Honetako giroa, eta hemen txeko mensalea. Bueno, ba, guztioi, honegin, familia. Ez basa izu inporta hemen geratuko nahi zuek. Noski. Lierni oian, plana daukate, musu handi bat hemen dik. Gero ikusiko dugu itzuliko naizen, edo ez, agur. Hombre.